Gartxot kantautore donostiarrak Bizirik gaude diskoa aurkeztuko du ostiralean Tabakaleran. Gitarraren soiltasunetik eta ahots biluzitik abiatuta, tonu intimo eta zintzoko 11 kantuz osatutako bilduma proposatzen du lan honek. Tenet ikuskizunak pertzepzioaren mugak zalantzan jartzen ditu, 8 akrobatak eta musikari batek osatutako formatu handiko zirku proposamenarekin. Hizkuntza akrobatikoa eta dramaturgia bisuala uztartzen ditu, publiko guztientzako esperientzia eszeniko bizia eskainiz. Osa eta Mujika konpainiak eta Garazi Etxaburuk bi dantza pieza aurkeztuko dituzte Bilboko Arkeologia Museoan, musekintza jaialdiaren baitan, mugimendua espazio historikoetara eramanez. Alde batetik, Osa eta Mujikaren bueltaska lanak bilaketaren inertziari eten bat proposatuko dio. Bestetik, Garazi Etxaburuk artezaur pieza eskainiko du, estilo delikatu eta emozionala erabiliz. En Vivo jaialdia Iruñeko Zitadelan egingo da asteburuan, udako musika denboraldiari hasiera emanez. Egitarauan pop, rock eta elektronika estiloak elkartuko dira eta besteak beste, Jim Lash, Sune eta Sara Goxuaren kontzertua eta DJ saioak izango dira. Zeratik ez emakume bat? Emakume bat? Bada, garaia. Emakumea postu horietan egon gaitezen. Agur Etxebeste filma Gasteizen proiektatuko da Euskal Zinemaren zikloaren barruan. Gure zinemaren komedie garaikidearen adibide nabarmenetako bat berreskuratuz. Asier Altunak eta Telmo Esnalek zuzendua, herri txiki bateko botere harremanak eta ustekabeko egoerak umorez lantzen dira filmean. Gauzaz nire modura ingoia. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.